Birekin erretiratu aurretik besteren bat ere irabazi nahi lukeena. Elkarri bosteko eman diote bi pelotariek ere, eta arratsaldeko 6 eta 13 minutu irenean norgehiagoka hasi da. Pasa. Bostetik atzera nabarmen joan zaio Titini. Bigarren sakea. Eta tanto. Gurutzatutako sakea izan da. Zazpigarren kuadrotik saiatu behar izan du Eugik. Ezkerrez eramaten. Bat eta huts Errioxarra aurretik. Dirue momentu honetan gorri izan dio, kapora pustukin diela. 600 milioi momentu honetan 400 milioi kantatzen ari du Artekari. Pentsa. Atera Titinek bigarrena ere, eraman Eugik, ezker orman sartzerako. Luze Titinek. Eta hori, kanpoan. Doi, baina kanpoan izan da pelota hori. Bana. Bole azunek, bile bezala, bile baino pasa bezala intzio pelotak. Eta oso gaizki jodik. Golo on bezala atea zaiok eta hemen eskuriko arrasto horren gainean jodik pelotak, bote hindik. Begira, hori ikusiko jo. Boleaz bile bezala aurreak junde, baina atzea pauso egin da jo behar zandik. Eta hor, garbi. Eugiren lehen tantoa, eta honek bere pelota atera du. Eta orain ere ez dakit, ez dute dion ezkurrari ezkerrean pelota hori sartu zaiola esan. Atera du Eugik, pasa. Nabarmen. Eugiren bigarrena. Labur-laburra gurutzatua, gaizto amorratu da zen sake hori. Bai, motz, gurutzatu ezkerpa eta sartu zaiok. Eta esku sartu intzio, baina ez dik eramatik izan. Oso zaila guen. 2-1. Hau ere gaiztoa da, Titinek eraman. Ezkertziarra, bote lasterrean Eugi. Titin. Boleaz. Paso Eugik. Eta horrezin, tantoa berak menperatu du oraingoan, Titinek. Bera izan da aurkaria mugitu duena, baina Eugik ondo erantzun die Errioxarraren eraso guztiei, eta hor gainera pelotari eman egin dio. Eta hanketa moztu zio. Eta hanketara. Pelotoik gazegik eramaten eta zaile jartzen, baina gain gotan behar aldentzio. 3-1. Agoiztarraren sakea. Eraman Titinek. Eugi. Agoiztarrak, pelota gaiztoa gainera Titinentzat. Eta tanto, hor eman egin dio pelotari Eugik, azpi-azpitik txapa gainean luze.
eta pelotak ia pasa egin dut Titin. Bai, ematen nahi dek, ondo mugitzen nahi dek pelota, eta gaina botea jokatu azten nahi dek, askotan, Titinei, eta hola jokatzen saitze baleo badu, Patxi Eugik, zailetzen gure Titinek. Eta artekariei begiranago, temperatu du oraingoan Titinek, bera izan da aurkaria mugitu duena, baina Eugik ondo erantzun die Errioxarraren eraso guztiei, eta hor gainera pelotari eman egin dio. Eta hanketa moztu zio. Eta hanketara. Pelotoik gazegi ematen eta zaile jartzen, baina gain gotan behar aldentzio. 3-1. Agoiztarraren sakea. Eraman Titine. Eugi. Arro Titinek. Aso Agoiztarrak, pelota gaiztoa gainera Titinentzat. Eta kanto, hor eman egin dio pelotari Eugi, azpi-azpitik txapa gainean luze, eta pelotak ia pasa egin dut Titin. Bai, ematen nahi dek, ondo mugitzen nahi dek pelota, eta gaina botea jokatu azten nahi dek, askotan, Titinei, eta hola jokatzen saitze baleo badu, Patxi Eugik, zailetzen gure Titinek. Eta artekariei begiranago, aurreko tantoan Mila Gorri kantatzen ari ziren, eta orain Mila Urdin, Josen. Bai, Horrexen zainegoen, tanto honetan, ja 3 tantoren aldearekin aldatuko ote zen, pentsatuta, eta bai, Mila Urdin orain txelenda biziko oiuak Eugiren aldekoak. Atera du sakea, eraman Titine. Berriz ere txokoan luze bizi-bizi, jaso Titinek. Aztertu egin zaio, baina ondo zabaleratu du pelota. Bildu Titinek. Eskuinez bikain Eugi, ongi Titin ere. Eugi bere jokua, joku klasikoa egiten ari da orain, botez behartzen. Titin aurrera, eta hau pasa. Bote lasterrean sartu behar izan du hor ere. aurreak apile junde, pixkeat eman intzio golpe pixkeat, eta dominatzen barin baue, aire sartzeko junde, asmo hortan. Eta Patxi Eugik hanketatzea berrin moztu ziok, oso ondo moztu ziok, eta urun botela esterren behar izan dik, eta behetik gora, eta pasa indik. Patxi aulkira etorri da, eta ezkurrari ala esan dio, ez nahi zerrekuperatzen. Azpitik atera du, Titinek eraman efektuarekin. Ezkertzearra Eugik. Txokoan deja da. Hormabikoa Eugik. Zabalean deja da. Titinek. Haze tantoa, benetan nekagarria. Oso tanto nekagarria izan da, eta biek ere zango harinak dituzte, eta bai premia ere, Bai, oso tanto ritmo handi jogatu dagoa, velozia handi jogatu dagoa, hauntzatu nuntza azkarri bili behar izan die, oso bizi bilituk, eta atzenen beste tantoa gehiago, Patxi Eugintza. Patxi Eugi ondo jogatzen ari, oso ondo jogatzen. Hormabikoa airez oso ondo egin du, begira noraino joan behar izan duen Titinek. Deja ondo indik, baina argi ondek oso, Patxi Eugi oso argi ondek, eta larri, baina ondo iritsi, gaien zen deja da oso ondo indako hauen, Hor Titin oso behartuta iritsi da,
Pentsa nola ibiliren batetik bestera, eta 6-1. Lehen da biziko tantoa Titinek egin du, baina geroztik izan diren 6-ak Nafarrarentzat. Azpitik atera du Eugik. Eraman Titinek. Zabalera. Txapa gainean hori ere. Oaine bile juteko pelota zinia. Eta Titinentzat tantoa. Patxi Eugik Zabalera moztu duenean. Titin antxe zegoen. Txapa gainera joan zaion pelota ura gozatu gabekoa izan da, eta suerte pixka bat ere izan du hor Titinek, baina azkenean tantoa beretzat. Oinak airean zituela, jo behar izan du azken pelota hori Eugik atzeraka joan da. 2-6. Sakez bat egin du, txapa gainean moztuta beste bat, marrazatzetik bat joan zaio. 2 pelota galdu ditu, Titinek, biak behartuta. Eraman Eugik. Eta hori ez, 3-6. Ez handi etzik pelota horrek. Baina, Patxi Eugi bera aldeintzo pelota horrek, gainera kejatu indek. Ezkerreko esku hortan mila hartu baluke bezala, mila banauke bezala. Geizki jodu pelota hori. Atzea berriz gorri dirue, 6-3 daela. Sake gaiztoa, eraman Eugik. Txokoan goxo utzi Titinek, garrapatu Eugik deja da. Zabalera, jaso Titinek. Hori ere eraman, Errioxarrak. Haze tantoa ikusten ari garen, Eugi. Ezker zeharra. Ormabiko arro. Eugi, berea daukera. Titinek ezin izan du pelota hori eraman. Bote lasterrean ere ez da izan, iaia bote luzean. Etorri zaion bezala jo behar noski, hor ez dago atzelaririk. Eta nekatuta ere bai, atzeaka pauso bat emateko. O pauso pareat emateko. 7-3, eta hau tantoa benetan, erritmo ikaragarrian jokatzen ari ditu. Beti pasatzen, Titin hortarte daunen ritmo ikaragarri jartzen dik. Beak pelota askota iriste gainea, eta geho beti efektokin eta pelota azkar ibiltzen dik, dejadakin. Eta geho Patxire oso ondo jokatzen ari dek, oso bizitza ibikiz pelota, eta behare bai, bi pelotarik bai. Beharko. Hau ez pelota harrapatu dut, hau ez. Horri efekto amantz, baina ez dik asmoatu. Baina alaren oain otorri behar izan du Patxi Eugik. Zaila dek, inspirazioik bai bali mauk, ondo jokatzea ez dek errexea. Eni oain jokatzen hau, Gazteizen, han txapelketa jarrizuna aspek, han ze joku erakutsizin, eta lehen urtene bai, baina beti momentu bilatzen ez dek errexa izaten. Aitor Elkoroi, zenbat egira, Hiru, 22 eta 3, Aitor Elkoro. Eugi erasoan. Luze Agoiztarrak. Ia zazpitik, eutsi arro Titinek. Berriz ere txokoan luze bizi, eta hori kanpora. 8-3. Eugi ematen ari da, eskuinez bereziki. Eta hor botez 6tik eta 6-erditik, miraririk ezin egin Trizioko aurrelaria. Eta Eugi oso maila honean. Atera usakea, eraman Titinek. Bizi Eugik.
Eugi. Luze eta bizi Eugi, joku klase hortan bera gehiago da. Eta hori txapapera. 4-8. 4-8 dena den Josean orain arte ze joku egin behar den gehiago agintzen ari du Eugi. Botez behartu nahi dik eta tanto gehiago jokatu izkiete joku klase hortan. Eta beha hintzen nahi dek, eta beha joku egiten nahi dituk, beha ikomenizai joku egiten nahi dituk, beha hintzen nahi dalako. Botea jokatzen, tanto gehienak Titin iruarena botea jokatzen, eta hor behin ez tek atakatzen ia, botea ez tek minik euna, defenditu bai, eaman bai, kendu bai, baina beak ez dik minik behin egiten, eta baina ate patxi hogi oso ondo haidek. Egoaingo pelotore behar aldein ziok, gero gaina Titinek aukera gutxi zanizkik, airez bide juteko, baina ez dit ikusten konfiantzakin, hola airez bide juteko. 4-8. Jo aurrenen jundanene, bi hiru aldiz jundanene ez dik asmatu, pare ataliz behintzak junde bile, eta patxi eugi ganketa moztu ziok, aitan bikain asmatu dik, eta botela izterren ez dik asmatu. Oa ikusin behar, haber saketzen, ez da sakalari handu ditakoaren, sakatzen ez pau asmoatzen bali mau, gero bueltan airez min handi indezakek. Bigarna atera du Titinek, eraman Eugik. Titin. Gantxoa Agoiztarrak, hor botez jarri da. Beste boleak da Titinek, ongi Eugi. Arro egi utzi du Titinek, deja da Eugik. Eta Ormabiko hori txapapera, baina tantoa benetan polita izan da. Ba, ritmo handi jogatutako partidu tanto ikusten aiatxik, oso hau tanto gorra izan dek, eta horri bilituk bat bolea beste defensan, ondo, ia beburu saldu Titinik hor txokon, utzita, baina alare pelota dejadain patxi hauek eta iritsindek oso pelota zailea. Egira, hor arro egi utzi du Titinek. Dejada oso ondo itxeik patxi haugik, usteek, dena barrualdea efektokin, nola jutean. Eta hor, Ormabiko antzegoen tantoa. Nekauta, zankoke behar bezala jarri bai lurren, eta oso tanto gorra. Ikusten edatxik, da bat ibar ritmo. Errestoak 8. Atera Titinek, sake luzea, eta tanto. Ez zaio nahi edo uste bezala atera ezker Ormatik Eugiri. Biduak horri berriz ere Titinen alde. Behar izan du Eugik, baina ez zegoen beharrik, sake luze egia izan da eta. Titinen bigarrena. Eta hau falta. Bere halaxe ikusi dugu, sake hori laburregia izango zela. Eskutik nola atera zaion ikusita, derri horrez falta izan behar zuen. Begira. Haze oparia egin dion Titinek orain Eugiri. 9-6. Eugi. Oain diru egorri, hiru tantokin. Gurutzatua, eraman Titinek.
Eugi. Aso Titinek. Eugi. Zabalera nahi zuen orain, txapa gainean, suerte pixka batekin, ies egindako zeneta, eta hori kanpora. 10-6. Titinen aurreko txapa gaineko hartan suerte pixka bat ere izan du. Trizioko aurrelariak, ies egindako pelota izan delako, baina Eugi ernezegoen, eta azkenean Titin ezkerrez ematera joan da, eta eman ere eman dio, baina gehiegi gurutzatu du. Hau zen suertea eipatu dana. Oso pelota zaila harrapatuik. Eta hor ja ematera joan da. Eman entzio, baina gehiegi gurutzatuta. Ez dut ikusten Titi nola inspiratuta. Baina Patxi ondo jokatzen ari delako ere bai. Beterrenoa amaten ari da gaina. Beterrenoa amaten, da ondo mozutzen. Hori, bata, bai. Eta nahi alaxi dituzata. Neuri ere bai. Atzeko bi epaile daude, bata lauterdiko arrasto eta bostekoa zaintzen ari dena, eta horrek ontzat eman du. Ez du eskuri jaso, aurrekoa izan da jaso duena, berandu xamar, eta begira. Hor, lehen da bizikoa, eta hor, bigarrena garbi. Garbi ikuste gainea pelota hankatartetik bueltan. 11-6. Hau ere oso gurutzatua. Titinek eraman doi-doi. Barruan da. Bildu Eugik. Berriz ere gantxoa. Eugik eraman baina kanpoan. Azetanto zan da nahi. Zenbat gantxo bata bestearen atzetik. Eugik denei erantzun die, baina azkenengo honen pumpa arrastoaren gainean edo eskuin aldean. Atzereko hau oso zaila duen, iristea bakarrik, Ia pasadutako pelota. Eta duindik, ikuste aldek, nola zehatu duen, baina abituta zeban beste aldea. Da ze pelota. Oso behan hartuta. Txoko aldea datorrela abitua zehatudik, harrapatudik. Da pelota hau izan dut, baina hor arraston gainen jotzen dik. Oso tanto politi hau. Titin. Eraman Eugik. Efeto egin jotzedik. Airea kentzeko. Bestela ekostumbrea baik. Gantxoa Titinek. Bildu eta gurutzatu Eugik. Eta tanto. Eta hor meritu handikoa izan da Eugik egin duena. Ikusi du jasotzera bakarrik joan ezkero. Titinek berriz ere aire hartuko ziola. Nahita arro gurutzatzen saiatu da. Ezker hormatik datorren pelota beti ere biurriagoa izaten da eta bikain egin du. Begira. Hor eraman bakarrik ez. Arrotu eta gurutzatu. Eta hor goitik bera datorren horietan artistari gaundienak ere lanak izaten ditu. Eta Titin behar presak antzen horiek, atzea junda hartza bat zokoen pelotai denboa amatez joan. Eta Eugik beste pelota bat probatu nahi du. Eta berria dela uste dut, orain arte atera gabea. Mila 900 orain dirua urdin, beraz azpitik 700.000 edo izango da. Konstanturen aldea hor dago, kontutan hartzeko aldea da. Eta gainera orain arte hobeto jokatzen ari da. 162 pelotak da orain artekoan. Botez, 72 aldiz, Titin airez 12 aldiz. Eugik berriz, Botez 83, airez 5. Atera du Eugik. Eta tanto, eramateko modukoa. Bai, garbi eta zaiok ezkerpareten eta sake hau ona duen. Ona eramateko modukoa bintzen. Hala eta guztiz ere, ez dago bere buruarekin erabat gustora Agoiztarra. Eugi.
Hau txarragoak. Askoz gaiztoagoa zen hori bai. Ezkerroman sartzera zioan pelota hori. Sartu baino lehen jotzen saiatu da Titi, baina ezkoa zen hori eramatea. 14-7, bikoiztu egin du uneotan markagailuan Naparra Gerriosarra. ¿Qué quieres? ¿Que salgan los juramentos ahí? Egiten asmatzen badu. Oraindik ere aukera handiak izango ditu, baina ahal izan behar da. Pasa Navarren gainera. Eugiren bigarren sakea. Hau ere gaiztoa, eraman Titinek. Titi. Eugi. Bizi. Luze Titinek, bikain. Ordu aukera. Gantxoa ez du nahi aina gurutzatu. Ez da erra, eraman Eugi. Eta hau bai, hau erra izan. Kostatzen ari zaiok, Asko. Izan dizki pelota pareate aurretik bile juteko muko, botea ondo jokatu ditantontan, ez talako june amatea bakarrik, ematea junde eman eintzio pixke bat, behartu di Patxi Eugi pixke bat, baina partidua birazi nahi balin badu, nik uste pelotan bile geixo jun behuna, mine iteunen behintzat, botea, eta tanto hau dotore bukatu di, baina kosta zaiok, Patxi Eugi kemeritu pelota eraman duena, Eugi. Oso pelota zailek amaten ari dek, hankaz oso ondo zaibilek. Eta pelota ondo mugitzen ari dek, bete errenoa amanazten ari dek. Eta Patxi Eugi partidu beharra iken ari dek. Orain Titinek aterestela galdutako bakarra. Eta orain haure galdutakotzat hartu litekena erraz eraman beharreko sakea zen eta. Patxi Eugi errexena gaiden galtzen, Sake pareate errexak, pelota pareate bai, baina gauzailek ondo iten nahi eta errexena galtzen. 9 eta 14. Pasa. Bote oker txamarra intziok. Sakatzea jundaren bote inonen oker intziok eta pelota epizkate heldu eta eskerpa eta asko ginatea di pelota di. Sake hori. Gaina luzegi izan dek. Beste sake bat atea beharko di. Titin. Gurutzatua. Eraman Eugi. Titin, txapa gainean da, eta bikain Eugi. Benetan bikain, pelota hortara erraz iritsi da, eta txoko handeja da bizi-bizi. 15 eta 9. Haze zangoak dituzten, biek ere. Begira, hor Titinek ia pasatutako pelota hori txapa gainean utzi, arriskutsua zen, baina Eugi erraz heldu da, eta gainera txoko handeja da bikaina egin du. Patxi Eugi ondo. Eta Titin berriz ikaraz ikuste dit. Airezun behar dunen, konfiantzi pare ikaraz. Bere hau ide, baino hoxe pasatzaio. Eugik du aukera, ezkerrez jarri da. Berriz ere ezkerrez. Boleaz Titin.
Orain gurutzatu, ongi Titin. Biak elkarren gainean. Eugi. Ez du gurutzatu. Hor bai, aurrekoa ez du gurutzatu. Hor berriz, Titin airearen zaizegoen edo airez sartzeko prest. Eta horrela gurutzatu ezkero, aukerarik ez noski. Bueno, oain Titin tanto ontan behitzea beste erabate ikusi dit. Ia hilo bizi aire bilatzea junez. Pizka nik uste behoko hori dala ez dik egik asmoatu, baina pelota aukerako izan ditune efekto horrekin bebure saltzen nahi dek, dejada efektokin motxa egiten nahi dek, eta minik ez egiten bateai. Baina oain gontan beste zea baten ikusi behintzat, aire bile junez eta behokue, hilo bizi behokue inahien behintzat. Baina patxi hogik bikain moztu ziok, atzeneko pelota hue, eharki gurutzatu ziok, eta ezarritek ezik izan, Titi duarrena. 16 eta 9. Paso Titinek arro. Eugi, ezkerrez orain. Ezkerrez ere ematen ari da. Ezker horma gehiegirekin. Orain hobeto. Eutsi Titinek. Hau, barruan da. Titin, gantxoa. Eraman bakarrik ez gurutzatu Eugik, eta orain aukera berea. Tanto nekagarri hau ere, gogorra. Gogorra, bai. Gantxoa Titinek. Txokoan utzi. Eugi. Haze tantoa jogatzen ari dena. Titin, ja leher eginda dago Eugi. Zabalera, eraman hori ere. Txokora, jaso hori ere. Haze tantoa. Hori kanpora. Eugiren tantoa leher eginda daude biak daude leher eginda. Eta Martin Ezkurra parrez ari da. Martin Ezkurra parrez. Haze tratua hartu duten bi pelotariek, ikaragarrietakoa. Oso gorra, eta... Neunekatu nago, Josean. Bai, ritmo ikaragarri jogatu Patxi Eugi menjo ondizkik, etxita bezala zolako. Baina buruko partidutan langile ikaragarri edet. Eta Titin berriz pasatzen nahi zen, partidu zintzeak pasatzen nahi zen. Oain hontane, aukera mundik izan dizki tantoetiko eta tantoik ezin bukatu. Hor da Martin Ezkurra. Desastre esaten du Eugik. Hor bere buruarekin exigentea izatea oso ona da. Goian egon nahi baldin bada beharrezkoa, baina egiten ari den lanarekin desastre esan behar badu, ez dakit. Tantoa ikaragarria izan da, ikaragarria. Biek ere auspoa bete eginda. Baina oraintxe ere hartu liteke hauena. Eugi bera lehenago kantxaratu da, Titin baino. Biak kantxan dira berriz ere. 17 eta 9 Eugi aurretik. Hor dago iztarra. Lagurra gurutzatua. Aso Titinek. Ezkerziar bikaina eta tanto. Kanpoa hori. Titin bile fundek, baina pelota asko aire galtzen.
beste batzutan amateikuna gau behintzat ezerretzin behantzat, ondo jundalako bile, baina saitxe aldein ziok, bastar zabale atea zaio pelotoi. Eta bile jundanetan, bai botela esterren, aire jundanen ez dira asmoatu, ergune urte gaizki hasiek, eta egia esan konfiantzi pare ikusten dirik. Baina ezkerka hori ere bikaina izan du, Bai, ona izan dut, baina ondo bile jundek eta pelota txarra zuen behantzat. Eta orain, Sakez tantoa, 19 eta 9. Mila berreuni dirua gainetik. Aurreko tantoak, Eugiri bakarrik ez, Titini ere pasara handia eman dio. Aldea bai, baina kostatako garaipena izango da, eskuratzen badu ere. Eraman Titini, garro-arro, Eugirentzat aukera. Beste bat. Deja da. Eraman egin du Titinek. Ezkerrez txokotik txokora oso ondo Eugik, beste aukera bat hor. Eta tanto, 20garrena, 20 eta 9. Garaipena eskuan du Eugik, ez dut uste ies egingo dionik. Eta orain arte ikusitakoaren arabera merezitako izango da gainera, guztiz merezitakoa. Bai, Patxi Eugi ondo jokatzen daidek, ondo mozutzen, botea jokatu azten, Titinei. Botea jokatuzko askoz gehiago behaek, DBA. Eta oso lan hona iten daidek. Ezkerrez bikain orain ere, bere tokitik, atera du Titin. Orain txokora. Eugi. Deja da arro egia Goiztarrak. Airez orain. Molea haze tantoa. Erra uan Joxan. Amorrazioz, Amorrazioz jokatzen nahi deko alia. Haze tantoa izan den poleaz ormabietara egin duen hori ikeragarria. Eta hotza atera du pelotak Titinen eskuan. Ez pentsa harrikarik izan denik. Tantoa menpean zuen Eugi, baina gero bere burua saldu du deja da horrekin, eta haze ormabiko ikusi dugu. 10 eta 20. Hor duzu Titin, nekaturik. Titin sake ateratzeko prest. Lauan pumpa atera du. Eraman Eugik. Eta tantoa berarentzat. Titin airearen bila joan da, baina espero ez bezala atera zaio eta azkenean nolabait jo behar izan du. Nolabait. Efeto ematezio Patxi Eugik, efeto ondi ematezio gaina ezkarrakin. Eta bile junde, baina atzenen gaizki oso gaizki atea zaio, efetokin goiti bera gaina indi pelotorrek. Eta eskuin esartzea pentsatzen zuen, azkenean ezkerrez eta bebetik gainera horrek zegoen ezer egiteko aukerarik, eta Eugik ez du barkatu. Ezkerrez txokotik txokora, 21 eta 10 eta txaloak Eugirentzat. Adarragan txistu galantak ere entzundakoa da, baina txaloak Eugirentzat, merezitakoak noski. Eugi egurrean. Deja da arro egia. Titin. Aso Eugik. Ordu aukera, pasa egin du eta tanto. 22garren. 22 Patxi Eugik. 10 Augusto Ibañez Titinek, eta gaur, Joxan, askoz gehiago izan dut. Askoz gehiago izan dek, eta gaina lehen esan deuna partidun zehar. Patxi Eugi petzarren oaman aldik, Titin. Oso ondo jokatu di, botea jokatu aziziok, eta gaina Titin ez dit jokun ikusi. Horrek
tanto bikainek izan ditu, tanto ritmo ikeragarriko izan ditu partidu zehar. Titin saiatu beti bezala xe, baina ez di jokun ikusi. Aidez bile dundanene konfiantza ipare junde, botea minik ez dikin, botea jokatuzko Titin beste pelotari baino gutxi hodek, asko baino gutxi behintzat. Eta nik uste Patxi eugik jakin izan dula gaur terrenoa amatea eta hor botea jokatu aztea. Eta geho gainea lan egin behar izan dunen eta defensan hiru behar izan dunen hankaze oso ondo biliek eta nik uste meritu oso irabazula. Bueno, hementxe daukagu Patxi Eugi, beti bezala ez zinegonik, geldirik egon ezinik, baina pentsatzen dut oso pozik egongo dela. Patxi, zorionak. Zergazu. Bueno, el marcador puede resultar un poco engañoso tal vez, el 22-10, porque, bueno, ha sido una victoria clara y merecida, pero trabajada. Sí, trabajada 100%, pero yo creo que ha sido justo el marcador. He dominado casi todo el rato. Los tantos que me ha hecho ha sido por, quizás yo he regalado alguno, él me ha marcado 3 o 4 preciosos, pero yo creo que el marcador ha sido justo, he trabajado bastante. Me hago un poco porque el cambio de ritmo del entrenamiento que había hecho hasta ahora pues, es totalmente diferente. Pero bueno, poco a poco voy para arriba y a ver si sigo para adelante, ¿no? Bueno, cuando el que está enfrente es Titin, el ritmo suele ser casi siempre infernal. Hoy también lo ha sido, pero el ritmo sobre todo lo has marcado tú y le has obligado a jugar a bote, que es lo que no le gusta. Sí, yo creo que eso, que he marcado yo el ritmo, yo le he cortado largo. Cuando he ido para adelante le he cruzado muy bien la pelota. De hecho, de vez en cuando dejaba para que no estaría quieto también. Yo creo que he marcado yo el ritmo, pero ya te digo, si en un momento bajas o no gozas la pelota, Titin pues te marca el ritmo y entonces de ahí es difícil salir. Después del bajón de moral que seguramente has tenido después de perder la final contra Beloki y después de no haber dado todo lo que podías dar de sí, seguramente será una buena inyección de moral el empezar la liguilla ganando al subcampeón. Bueno, la final ya tengo que olvidar, ¿no? Eso es agua pasada y punto, ¿no? Y ahora aquí, pues bueno, poco a poco voy cogiéndole, empecé sin nada de ilusión, ahora pues estoy a gusto, ¿no? Esta semana mismo ya me encontraba muy bien entrenando, más a gusto y poco a poco tengo que ir para adelante, pero ya te digo, aún no estoy en mi mejor momento del 4,5. ¿Las manos qué tal? Bueno, a la izquierda tengo justa, mucho taco tengo a la izquierda, no gozo muchas, pero bueno, hoy me he quedado bien de manos. Eskerrik asko, Patxi. A ti. Bueno, oraindik ere era batera bat gustora ez, baina gorantza ez da txarra. Eta hementxe dugu galtzaile ere.